Eskerrik asko, Jana. Zatozte beste hirurok favorez, Ainhoa, Maider eta Ane. Ea ba, musikarik gabe, egingo dugu bertsoaldi hau. Musikari ere, atxeden pixka bat hartzen utziko diegu bide batez. Jolas moduko bat edo, asmakizunetara. Jolastea nahiko nuke. Zuen jaiot urteetan sortu ziren edo hasi ziren talde eta abeslariak plazaratuko ditut, eta ea asmatzen duzuten zuen jaiot urtekoa ze sorrera izan zen. Bai? Zuek jakite aldera, Ainhoa 1978koa da, Maider 1986koa eta Ane 1982koa. Zuetako bat jaio zen urte berean, bi pista emango dizkizuet, pentsa. Ken Zazpita Ella Baila Sola taldeak sortu zian. Ken Zazpi eta Ella Baila Sola. Beste urte baten Itoitz eta Sabina. Eta beste jaiot urte batean Gozategi eta Las Hijas del Sol. Eguzkiaren alabak, Ane. Itoitz eta Sabina, Ken Zazpi eta Ella Baila Sola eta Gozategi eta Hijas del Sol. Garbi, ezta? Nahi zuenean. Oien izenak entzun orduko, dantzan jarri zaitarima, jo ez jende gaztea diran, Itoitz ta Joakin Sabina. Nere urtean sortuko ziren, Ken Zazpi eta Baila Sola, bitalde hoiek sortu ziren, ta horregatik nabil hola. Nik komodina eskatu nahi det, badaukat urteen dantza. Zurea argi dago, Ainhoa, gurean dago zalantza. Sabinan atzetik gaztaroan, hainbat kantxa eta pista, noski oraindik ez neukan eta kontzientzia feminista. Ainhoa hemen edukitzeak, zeo zer du oso ona, zuia umea etzinen eta badakitzu gu biona. Lehenago argi esan dizuet, daukat zalantza gehiegi. Ia Itoizen garaiko iruditzen zait Gozategi. Eta hirugarren laguna ere, ez da ingaztea la Fede, Sabinan tankera hartzen diot, einaute lorri eta iere. Ane zurea Gozategi da eta esan nahi dut alto, diskoren bat edo bi bat zeuzkan jadan ni jaiotzerako. Las Hijas del Sol ze onak diren ala nahi deta dierazi. Nere urtean sortu ziren ta Eurovision irabazi. Eta gaztelerazko musikak jende jipiazun lotzen, Ella Baila Sola entzuten gendun, baina ez gendun aitortzen. Banik sekula ere ez dut entzun, eta hori da egia, segure repertorioa da igual euskaldunegia.
Batzuk jauzten joan zirenak, holtzak azten berez, eta Sabinak hor jarraitzen du, papa, cuéntame otra vez. Gazte garaian egin irratin, danetik aitzen genuen, gero Euskadi Gaztea sortu zan, tanik alde egin nuen. Papa, cuéntame otra vez, ena, bota digu anek trebe. Hain gaztea da ez dakiela Sabinak zer zion ere. Hanka sartu deta esan behar zuen aurrean hain sano. Naita egin det gaur bereizteko Sabina eta Serrano. Gizonezkoak mikro aurrean, aritzen ziran kantari. Bueno, eskerrak ailegatu zan, gero xeago anari. Naiz eta zerrenda bat ekarri, gizonak dira problema. Eskerrak talde hori eta azgain, hirurok sortu ginena. Hirurok sortu ginen garaian zerua zegon oskarbi. Ja mila buelta egin ditugu, ta oraindik ez daukat argi. Asmatu ez, asmatu bai. Ainoan garaikuak dia Itoiz eta Sabina, anenak osategita Las Hijas del Sol, eta Maiderrenak Kentzazpita ella baila sola. Ane, tonuz eta gaiz erabate aldatuko deu, ane, bai? Bakarka kantatzeko abia puntu bat, jarriko dizut audio baten bitartez, Ibai Luke da, hizketan entzungo duguna, mai inguru batean ezagutu nuen, eta bere burua marika eta travesti bezala aurkezten du, eta bere egunerokoan gertatzen zaiona kontatzeko eskatu nion, gai bat jartzeko. Audioa entzun eta zure iritzia edo zure gogoeta edo nahiago baduzu, zure bizipenetatik kantatzeko aukera eskainiko dizut. Bai? Nahi dezuenean? Bueno, beti, onda hor, komentari bat edo esaldi bat asko errepikatzen dana, ez? Da, eske zuek olazeate atentzioa deitu nahi dezutelako edo atentzioa deitzeko. Eta, bueno, azkenean hemen horren atzetikan badago lanketa pertsonal oso handi bat eta bakoitzaren bilatze prozesu oso potente bat, askotan mingarria, ze azkenean hor badaude txikitako trauma asko ateratzen dianak eta hor daudenak, ez? Eta hau ez dugu egiten besteentzako, osea, gu ez gaude bizitzen besteei begira, gure burura begira igea, eta gure bururako zerbait da peluka batekin ateratzea jantzita etxetik, makillatuta edo egunekoa daukazuna, ez? Orduan behin kalera ateatzeanen eta derrepente daukazunean begirada bat edo juzgu egingo dizun pertsona batek nahiz eta ez esan ezer bakarkan begirada arrotz horrekin goitik berakoa edo oso zurruna dana zure ganakiko hor desmontatzea eta zuk ja zaude, nire kasuan behintzat, iristen da momentua, esaten jazta etxeak nahi dut eta aldatu nahi dut erropaz edo jaz nahi zaterako, ez? Karo, hor badago niretzako galdera bat dala, zergatikan ez diogu galdetzen sistemari, zergatikan gure identidadea da eztabaida gai,
edo zergatikan gea arraroak edo deitzen dugun atentzioa. Ez dakit, azkenean hor badaukagu guk egunerokotasunean justifikatu behar bat denengatikan beste edonork heteroarauaren barruan bizidanak ez daukana. Zergatikan jaztezte habla, zergatik eramazu hau, zergatik egiten duzu hau, orduan badago histori bat, dala, guazen galdetzea, zergatik sisteman ez dagun tokirik edo gean arraro edo gean monstruo horiek, jendeari ez tabaidagai egiteko. Eta azkenean nik soinean daramantena nik erabakitzen dut eta inor gehiok ez dauka eskubidea horri buruz hitz egiteko. Hori bai da zerbait argi utzi nahi nuna. Gai honek zeharkatzen nau, sentiaraziz alge, gaurkoan egin nahi nuke, ni biluztearen alde, irakurri teoria horri alde, ta adi jarraitu ditut, hainbat eztabaida talde, normatibo edota ez, izan daitezke ta batzuk eroso gaude, armarioaz bestalde. Ta batzuk eroso gaude, armarioaz bestalde. Gai hauek entzundakoan, ia bihurtzen naiz arkaitz, ez dakit jantzitan nagon, ondo erantzuteko doaiz, kontra esan asko baina ez dut aldatzen gaiz, nola galdera ikurrek, ez diguten egiten gaiz, normaz pentsatzen hastean, guztia da barne sistema kritikatzen dut, ta sistemaren parte naiz. Sistema kritikatzen dut, ta sistemaren parte
nau agian gorpuzkerak, daukadan ile luzeak, makillajeak jazkerak, nere bizitzeko eta maiz harremantzeko erak, edota begiradetan gordetzen dedan jarrerak, aldarrikatu nahi ditut nere isiltasun grebak, entzun nahi ditut kantuan marikak eta boierak, entzun nahi ditut kantuan marikak eta boierak. Eskerrik asko, Ane. Ainhoa eta Maider. Carolina Luzonek Haurdunaldi Game liburua idatzi du. Eta bertan dio besteak beste ez dagoela ondo ikusia haurdunaldia ez zaizula gustatu esatea. Haurdunaldian bizitako prozesua bideo joko zail bezala irudikatu du, pantailaz pantaila gainditu beharreko joko bezala. Oraindik ez omen da politikoki zuzena esatea amatasunean dena ez dela polita. Zu Ainhoa bi umeren ama, zuk Maider argi daukazuna ez zarela ama izango. Eta gaur elkarri zirikan, elkarri ironikoki puntuak elkarri kantatuz eta kontatuz hasi zerate. Bi umeren ama Ainhoa, ama izan nahi ez duena Maider, eta gaia atera dute bien artean. Lehenago Anek esan dun gixan, normaren kontra gabiltza, emakumentzat norman sartzeko amatasuna da giltza. Amatasuna da araua eta amatasuna baldintza, gomendatuko alzenidake Ainhoa ama bizitza. Hemen gauza betirako dala, ta sentitzen naiz aldrebez. Ni gomendio garbirik ez dut, Maider zuretzako zinez. Amatasuna ederra zala, ala uste nuen ustez. Urte erdirako ederra dugu, urte osorako baina ez. Etorkizuna ikusi eta luzatzen badut nik bista, batzutan gutxi konbentzitzen nau, beste batzutan erdizka. Galderaren bat egin nahi dizut, ni naizelako hain lista, zu nola Kristo izan zaitezke, ama eta feminista.
itzazusten inagoenik, amatasunan menpeko, ta familia bizitzatikan asko dago ikasteko. Ez dut esango aurrak diranik, beste inoi emateko, baina bi motibo haundirira feminista izateko. Erantzun onak bota didazu, ta enago harritua, badakit eta Ainoa dela honetan emeritua. Baina galdera gehiago dauzkat eta ez da delitua. Inor baino be konprenitzen dut daukazuen meritua. Meritua hitz egiten da oso denbora luzean, amatasunak plazera ere izan badauka funtsean, baina zer ikasi asko dago eta ez gaude hutsean. Lehen buruan nun feminismoa eta orain gorputzean. Eta badakitzu ez zaudela beti umeekin itxu, zure lekua hartzen ta zaintzen benetan ondo dakizu. Baina galdera bat egingo dut, ikusten zaitut jakintxu, zer egiten da zure umeak Netflix eskatzen badizu. Aiume hauek jartzen dituzte sarritan gogor hain pruebak, nere buruai egiten dizkiot olakoetan galderak. Nere ezetzak iristen dira, ez dira nere aukerak. Horretarako daude munduan osabak eta izebak. Ta osabekin ta izebekin geratu ohi dira lasai. Aitona monak ikusten ditut baldintza hoietan ebai. Naiz ta izenak aukeratuzuk jarri Aitor edo Unai, gero sistemak bihurtuko du justo ez zenuena nahi. Ni feminista ona al naizen, ertzetik begira zaude, ta zirian eu bueltauko dizut, maiderznik zuri alaren. Zeren amatasunak ez baitu, eiten dana onan galde. Kontra esanak izaten dira, ama izan gabe ere. Ane, Oiana, Maider, torre mesedez. Zuek gaurko bertso saiora etorri zaten 3 gizonezko zeate eta flipatzen aizeate, aluzinatzen aizeate.
Zuek uste zenuten bertsolariek aktualitateaz kantatzen zutela eta gertatzen diren gauza garrantzitsuez. Saio osoa daramazue Frantziako turraren inguruko gairen baten zai, Eurokopa edo Euskotren Arraun Ligaren inguruan noiz kantatuko duten zai. Uste zenuten bertsolari guztiek jakin beharko luketela horri buruz eta Amaia Agirrek ere aterako zuela horren inguruko gai bat, baina badirudi ezetz. Elkarri begira metro terdiko distantzia nola zaudete. Launeska gazterekin baneukan zalantza, gero musikarena sartu den arantza, baino betitik dunez futbolista antza, Amaia Agirrezan nere esperantza. Ez nago gaizki baina pixka bat aspertu, naizta etorri naizen turrerako gertu. Gure gaiak direnak dituzte baztertu, marikaren gai hori nik ez dut ulertu. Hartutako sorpresa ez nuen espero, arrauna eta turra bietatik zero. Neskak berriro neskak eta neskakero, eskerrak aipatu dun behintzat zapatero. Justu kirolarena zegonez zintzilik, gizonak gaude palko batean isilik. Trans da dena kontutan, ta ez dago mutilik, oain arte ulertu dut zapatero soilik. Non daude turra eta non da Eurokopa, gaiak bakarrik dira, gauzak da arropa, eta erdiko horrek lentze Kristo du bota, amatasunai buruz, ta gainera kontra. Koplak ulertu ditut, lehen hiru edo lau, eta erdiko horrek pixkat harritu nau. Beti da gai berdina, hori dute arau, lehen dena zen eta orain dena da hau. Banik zalantza daukat, ta nahi nuke pentsa, ezin baitet ulertu, dena izain traketsa. Dena da kontraesana, galdera edo ertza, gauza ederra ziran, txuria eta beltza. Baina aritzen dira, burua jaten, eta gure aurrean gauza hoiek esaten. Hauek nola dabiltzan, pelmada ematen, hobe gaude tabernan, kaina bat edaten. Dena kantatzen dute emakumen alde, ta ni hemen pentsatzen nola egin alde. Ondo kantatzen dute nahi odetalare, egaina eta lizaso musikari gabe. Naiz pentsan ere kontra, dijo ala bala, ni gerria mugitzen, hasiko naiz ala. Ta plazetan aditu, ezkero ojala, luzera pentsatzen dut,
honegin didala. Erakusten digute euren perspektiba, beraien gaiak dira, sexua desira. Nahiko gustora nago, beraiei begira, txaposak dira baina, behintzat guapak dira. Nik ere pentsatu dut guaparen kasua, behintzat begiratzeko ezen barazua. Gustora egonetan nintzake faltsua, 3 astetarako aze enpatxua.